Irratian, Faktoria. Ana Urkiza Ibaibarriaga, kaixo egunon. Bai, egunon. Zer moduzko ari da izaten azken dantzan ari zaigun 2024a zuretzat? Bueno, iaia gezurra dirudi, bukaerara heltzen ari garela. Zeren eta aurtengo urtea Eusko Ikaskuntzarentzako oso urte garrantzitsua, baina luzea izan da. Gauza asko egin ditugu. Garrantzitsua eta luzea. Bai, alaxe bai. Jon, guretzat ere luze aldoa urtea. Luze ez dakit, baina txarra ez da izan. Txarra ez da izan. Anak ez digu esan, eurena ona la txarra izan note den, baina gurea txarra ez da izan. Ez, gurea txarra ez da izan. Tira, Ana Urkizari gizalezko diosala egin diozu, baina berbetan sakontzeko bere aurkezpen formala egitea dagokit, beraz, zuen baimenaz, Urkiz Andrea kazetaritzan lizentziaduna eta hizkuntzalaritzan diplomatua da. Komunikazioan, unibertsitateko irakaskuntzan eta finantza munduan egin du bere bide profesionala. Euskal letretako figura importantea da gainera. Eta ez zaigu generorik bururatzen berak jorratu ez duenik. Idazle oparoa da, oparorik bada. Eta hoietaz guztiez gain, Eusko Ikaskuntzako lehendakaria da. Euskal Herri osoan edatuta dagoen zientzia erakunde bakarreko burua. Lehendakari joan den 4 urtean, eta lehendakari datorren 4 urteetan ere. Halaxe, pasaden azaroaren 30ean, Ana, zuzendaritza batzordea berritu eta ia aho batez berritu duzu, zure lehendakaritza kargua. Eusko Ikaskuntzako bazkideek maite zaituzte, eta poetak esan zuen bezala, maite gaituzten neurrian, bagara? Bueno, egia da, 4 urte ostean berriro, normalen galdetzen dizute, ezta? Indar berrituta, ilusioakin, eta, erantzungo nukena da baietz, baina oso garrantzitsua dela bazkideen babes hori sentitu izana. Eta beharrezkoa ere badera, ezta? Aurrera egingo baldin badezu, ideiez edo programa zaratago, babes hori benetakoa dela sentitzea, eta hala erakutsi didatelakoa nago. Eusko Ikaskuntzak 106 urteko bidea du, zerbait, prestigio handiko erakundea da, baina gertatuko zitzaizun zuri ere, norbait ezagutu, edo parean fortunatu, eta hasi hizketan, izpidera atera Eusko Ikaskuntza, eta berak galdetzea, zer da Eusko Ikaskuntza? Egia da, galdera hori askotan egiten dela, eta ez bakarrik ezagutzen ez dutenen aldetik, baizik eta ezagutzen dutenek ere, noski, hainbeste urteko ibilbidea daukan erakunde bat aldatzen joaten da baita ere, eta orduan, galdera hori norbere buruari ere, egin beharra dago, nun gauden gaur hori galdetzeko, ez? Gaur egunean Eusko Ikaskuntza, erantzun askori, edo galdera askori erantzuten dion erakundea dela esango nuke, baina batez ere etorkizunari begira dagoen erakunde badala esango nuke, eta gure herri osoari begira dagoen erakunde bat. Oinarri akademikoa ematen saiatzen dena, eta gizartea gaur egun dituen galdera askotarikoei, eta erronka horiei erantzuteko garabidean jartzen gaituen erakundea dela esango nuke. Joseba Zuleikaren hitzak hartu zenituen ahotan kargu berritzeko ekitaldian, kontatu galdi guzu zertzioen Zuleikak eta zergatik erabaki zen duen bera parafraseatzea. Gauza asko esan zituen Zuleikak bere liburuaren aurkezpenean, baina bat esan zuen, Euskaldunok autoboikoteatzeko joera daukagula, ezta? Eginalak eginarren ere, sekula ez dela nahikoa. Eta benetan, zer pentsatu eman zidaten hitzok, eta galdera batzuk ekarri zizkidan burura, eta baita ere, neuk bazkiden gana luzatzeko, estakuru bat baita ere ez. Galderetako bat izan zen, ase ezinak ote garen Euskaldunok, ezta? Hau da, ase ezinak edo ase gaitzak, hor erantzun bat horregongo da, baina ez nintzen hor gelditu. Beste bat zan herri txikia izanik eta beti ere hizkuntza gutxitu batekin, kultura txiki batekoak eta benetan eginalak eginarren beti ezotetan gutxi egiteke asko dagoelako, ezta? Baina hori ere beti atzetik dakarkigun galdera edo motxilatxoa dela esango nuke, ezta? Eta batez ere, igual, 3. aldaerak edo bururatu zitzaidan 3. galdera zan, behar bada gehien kezkatzen ninduena, edo eta eztabaidara eraman nahiko nukeena da. Eta da, ote dakigun benetan taldean egiten dugun lana aitortzen.
elkarri taldean aitortzen. Eta hori izan zan pixka bat batzarrera eramanuen gaia, ezta. Eta hain zuzen ere, aitortza horrekin hasi nintzen, nire honi taldearekiko. Eta eskertu nuen, hori Eusko Ikaskuntzako bazkide guztiei eskerrak eman, edo eta egindako lan aitortu, erakundea babesteagatik, baita ere azken urte hauetan buru belarri lanean aritu diren eta ari diren bazkideei egindako lanagatik, eta noski erakundeko zuzendari nagusiari eta lantaldeari beraien lanik gabe zaila lukeelako Eusko Ikaskuntzak aurrera egitea, ezta. Orduan aitortza lehen pertsonan, eta gero galdera baita ere, benetan taldean egiten den eta lanari aitortza hori guztiona eta guzti hori dagokigula. Ze askotan daukagu joera bat taldearena baldin bada norberea ez sentitzea. Eta uste dut hortik asko daukagula euskaldunok. Eta zuk zer horrek, lehen pertsonan, lortutakotik, taldeak lortutakotik, zuk zen abarmenduko zenuke, ze azpimarratuko zenuke, ze proiektu, ze ekimen? Azpimarratuko nuke emozioa. Beti gaude ohituta baita ere, ze urrats eman dugun aipatzen, ez da, lortu dugu hau, lortu dugu bestia, eta justu gainera, begira, lista txiki batekin etorri naiz, galdetuko bazen idate ere, bateren bat aztu gabe zuzteko, ez da? Eta beti paperera eraman dezakegun horrekin gelditzen gara, ez? Eta horretako asko egon dira azkenengo 4 urte hauetan. Baina zerbait aipatzekotan, eta geldituko nintzateke, kongresuaren egunean, edo egunetan zehar sentitu genuen emozioarekin. Eta batez ere, emozio konpartitua izan zalako. Ez bakarrik bertan taularatu ziren pertsonek, ez bakarrik bertan lan egiten ari ziren langile guztiek, bertaratu ziren bazkide guztiek, bazkide ez diren guztiek, gonbidatuek, izlariek, komunikabideek, ezakit erakunde publikoetako ordezkariek, hau da, egon ziren momentu bat baino gehiago, besarkada oso bereziak hartu eskaini eman ahal izan genditunak. Benetan han esan ziren eta amets egindako gaien inguruan emozioa eta itxaropena sentitzera eraman gintuztenak, eta baita ere, han sentitu edo elkarri eskerrak emate horretan, benetan elkarri aitortzak egin genizkionak. Eta momentu horrekin geldituko nintzateke, hori ere badelako, pertsonen arteko eta herritarren arteko aurrera pausu bat. Hortan ere asko daukagu egiteko. Izan ere, 19. zena da? Bai, 19. izan da bai. Batzarra egin duzu urrian, aparretan zaudete, egoitza berria ere inauguratu berri duzue Donostian. Osasunez, zenmoz zaudete? Zenba bazkide dituzue, zenba langile, eta gero beste galdera bat ere, bai. Asko nahi dizkizu egin eta. Zeu lehendakaritza hartu aurretxoan, Eusko Ikaskuntzaren batzorde zientifikoen emakumeen parte hartze eskasa zela eta etzela, zalaparta piztu zen. 4 urte izan dira, gauzak enmendantzeko, eta nola hori kontu hori? Bai, galdera asko egin dituzu, baten bat astutzen baldin badet esango iazo. Bazkideak, zenbaki borobilak emango ditut. Bazkideak 2100ekin hasi ginen 4 urtekoan, eta hor mantentzen gara. Zer da bera, beste galdera, langileak borobilean 15. 15 ez dira heltzen, baina numero borobilakin gelditzagatik 15-eko esango genuke. Eta gero, generoaren kontua dala eta, datu oso interesgarri bat interesgarri, erakundearentzako oso interesgarria den datu bat emango dizuet. Eta da, hain zuzen ere kongresuan, lehen bizikoz, kongresistak esaten dena, bertan parte hartu duten, bertaratu diren pertsonak, 47% emakumezkoak izan dira. Lehenbizikoz, Eusko Ikaskuntzaren historia osoan, eta ausartuko nintzatek esatera, beste kongresu asko kontutan hartuta ere, segurazki lehenbizikotakoak izan gaitezkeela. Eta gero, kongresura bertara hitz egitera eraman ditugun lehen mailako, esango nuke gonbidatu izlariak ere, emakumezkoak izan dira guztiak, eta horrere, nahi genuen ezagutzera eman,
bueno, ezagutza eta taularatze horri, eta sinesgarritasuna daukaten akademiatik datozen edo eta akademian neurria jarriko duten pertsona hoien ahotsak emakumezkoak badirela. Ere ez dut esango, baizik eta emakumezkoak badirela, eta argi geratu da, ala ere badela. Gizarte eta erakundeak inplikatuko dituen herri estrategia bat garatzea, hori da Eusko Ikaskuntzako helburu estrategikoetako bat. Eusko Ikaskuntzako lehendakariak pentsatzen dugu ikuspuntu errealista beharko duela, baina baita baikorra ere. Kutsatuko aldi guzu, baikortasun pixka bat, Ana? Etorkizunara begira, bai, dezu esan? Lehen esan duzu, amets egindako gaiak eta ze amesten duzu, Bueno, nik uste dut, urrengo 4 urteetarako eta kongresua izpide izanik, hor 4 gai nagusi ikusten direla, gaur egunekoak eta hemendik aurrera landu beharrekoak izango direla, ezta? Eta urrenkera kontuan hartu gabe, gai nagusitakoa izango da eta kongresistek ere kezka hori agertu dutelako, etorkinen, migrazioaren eta bizikidetzaren aldeko lanlerro nagusi bat, ezta? Kongresua bere izpide hartuta baita ere kohesio soziala eta lurralde kohesioaren aldeko lanketa, kongresuarekin hasi deguna eta hasitako ibilbideari jarraipena eman beharko zaiona. Asko hitz egin dugu edo hitz egiten ari gara, nik adjetiboak jarriko dizkiot, naiz eta komunitatearen eraikuntza hitz egiten ari garen, eta nik euskal eta berria jarriko dizkiot baita ere, euskal komunitate berriaren eraikuntza hori, eta noski betidanik Eusko Ikaskuntzaren korea izan dan, baina eta kongresisten gandik ere behin eta berriro jaso dugun beste ikergai bat da euskal kulturaren transmisioa. Identitatea ere hor dago, identitateak, nortasunak, baina batez ere bigarren mailan agertu den kezkatzat dago transmisio horren beharra. Identitatea, transmisioa, aipatu dizkiguzu, zuen ardatzak eta beste bat bada, sarri aipatzen duzuena, honi lurralde kohesioa hitz egin duzu, lurraldetasuna. Azken hilabete gutxien egindako 3 elkarrizketetako 3 zatitxo jarriko dizkizugu, ia denak entzuteko aukera dugun, ea ze gogo eta pizten dizuten. Aurrenekoa, Magi Quintana hizkuntzalaria da. Quintanak Baiona, Angelu eta Biarritzeko gazte euskaldunen hizkera aztertu du, ara berak kontatutakotik printza bat. Badago banantze bat, muga linguistikoa da egitazkoa bihurtzen, ez? Leno muga politikoa, etzan muga linguistikoa. Eta orain, hori bilakatzen eta hizkera arduragabean hegoaldeko gazte bat eta iparraldeko gazte bat jartzen balin baitugu hizketan, mantenduz haien erregistro arduragabe hori, zailtasunak egon daitezke ulermenean, bai. Zaude segundu batean, arra bigarren audioa, Josepi Miura entzungo dugu, Eliziondoko Behartzun auzokoa da, Urruska etxekoa, araz esan zigun. Kuriosoa bada, mugak bazirelaik, baginoen harreman hauniz handioko iparraldeko jendeekin, orain baino. Orain badugu, bidea badugu, telefonoa badugu, denak, eta badugu ez dut erten ez, baina ez lehenago bezala. Gure auzoko gaztek, ez dute batre harremanik aldudeko herriekin. Batre, ez dakite. Arrunta dirazgarria, eta 3. Herria Astekariko erredakzio buru da Ainhoa Etxenik Esenpertarra, baita Orio taldeko arraunlaria ere. Sartu nahi zenetik eta orain ere beti jokatu behar nahiz erakutsi nire nortasuna eta esplikatu naizela frantsesa euskalduna naizela, nire lujaldea ez dela Frantzia, nire lujaldea Lapurdi dela, Ipar Euskal Herria dela eta baki naiz eta esplikatu orain ere taldearen 180 uste duela orainek frantsesa naizela eta Frantzia. Zabaldu zen audio hau, Etxenikeren elkarrizketako esan hauek, denak ere lurraldetasunari dagozkio. Bai. Bueno, hau errealitate bat, da. Entzun ditugun noiek, ez esan dutelako, baizik eta Eusko Ikaskuntzaren ikerketetan eta eztabaidagunetan eta mintegietan eta barrere, esango nuke egunero ukitzen dugun zerbait dela, ezta? Galdu dugu herri ikuspegi hori edo herri sentitzeko moduak galdu ditugu. Eta bueno, azkenengo egin dugun ikerketa edo azterketa batean
adibidez, mugaz gaindiko gazteak hartu ditugu eta hoien beren egunerokoan beste mugaz gaindiko errealitate hori ezagutzeko dauzkaten zailtasunak zeintzuk diren galdetu zaie edo eztabaidatu da, eta hizkuntza izan da hoietako bat, eta gero bada baita ere, elkar ezagutzeko dauzkagun arazoak, ez? Edo kultur programa adibidez, alde batean eta bestean dauden kultur programak herritarrek ezagutzeko zailtasunak, eta sekula baino komunikabide, kanal gehiago ditugu, baina badirudi herritarrengana heltzen ez diren kanalak direla, edo eta bizi ez ditugun kanalak direla. Orduan, lanketa izugarria dago egiteko, eta sentipenetik bertatik hasita, eta hor aipatu dan bezalaxe, orain dela urte batzuk, areago sentitzen genuen herria, 7 lurraldetakok eta diasporakoak baita ere. Gaur egunean diaspora daukagu iaia, mapan kokatzen dugu, baina hor kokatzen ditugu, eta muga horrek gero eta sakonagoak dira, errealagoak dira bai. Ana, zure literaturra ibilbideagatik zara, seguruenik ezagunen, eta era guztietako bidozena baino gehiago eman dituzu, eta azkena hemen mai gainean dugun, hemen txadokagun, hitzetik hortzira aforismo liburua izan altzara, Durangon ibili altzara? Aurten ez naiz Durangon egon, eta sekretu txiki bat kontatuko dizuet, atxeden hartu beharra nuen. Bai, urte oso gogorra izan da, eta urria eta azaroa benetan gogorrak izan dira, eta liburuaren aurkezpenak egin ditudanez, pare bat egin ditudanez, nahiko aurkeztuta zegoela iruditu zitzaidan, eta aitarekin pasatu dut asteburua. Amari eskaini diozu liburua, izurren garrantziaz jabetzen irakasteagatik. Kostatako lezio izan alda, zimurren importantziaz konturatzea? Ez, kostatako ez, hain zuzen ere konturatzen zara, amak esaten zizun ura ze erreala zen, zer nolako garrantzia zuen, eta zuk barruan dara mazula. Izan da konturatzen, ez da izan momentuan konturatzen dan zerbait ere, baizik eta alako bilduma bat jasotzen duzunean, eta horri forma ematen diozunean, esaten duzuta zer dago azpian. Eta, pentsamendua dago azpian, baina pentsamenduaren aurretik zer dago, eta dago, ikusteko modu bat, eta ez da esaten duzuzke, izurrak ikusten ditu leku danetan, eta horri, gero forma ematen diozu, pentsatuz edo jakinez, edo konturatuz, benetan, ama egondala atzetik, edo aman begia eukidezula aurretik, ez? Ana, hitzetik hortzira aforismo liburuaz gehiago jakin nahi duenari, esango diogun nahi iranduela, Nekane Peñagarika Notarentxe Iturbek egindako elkarrezketa, eta eurekin izan zenuen berriketaldi patxadatxu hori, gu presaka bizi gara, Ana, zu bezala, segura asko. Hemen dator, Gabon garaia, Eguberria, Orentzaroa, ze sentimendu egiten dizu, sasoi honek zuri? Batzeko eta patxadaz jendearekin egoteko gogoa eta premia, hori ekartzen dit. Ea horretarako beta hartzen duzun, Eingo dugu, saiatuko gara. Eskerrik asko. Ana Urkiza, mila esker. Eskerrik asko zuei, bai.